Emakumezkoek kopa irabazi zutenean, ez zuten atera ez, baina oraingo honetan, 40 urte eta gero, gabarrerismoa izango da protagonista datozen egunotan. Edo nola ere, atletikek euskal talde batek Espainiako estatuburuari kopa irabazi ikurrina soinean eta Euskal Herrira ekartzea, izango ote da naziogintza? Gabon deizuela guzti hori esan dizugu oporresteko kanpaina ez dakit ze puntutan ote den, martxa hartuta zalantzari gabe eta hautagaiak alderdiak esan dizugu honezkero. Batean eta bestean mezuak gero eta gehiago afinatzen ikusten ditugula hauteskunde kanpaina eta nola ez, gabarra hori aipatu gabe ez dugu utziko gaurko gaueko hauteskunde erronda honetan lehen elkarrizketa den honetan gainera Elkarrekin Podemoseko ordezkaria Miren Etxebeste, Gabon. Gabon, kaixo, eskerrik asko. Gabarra aipatu dugu. Hitzjokoa egin duzue asteburu honetan gainera, 40 urte gabarra ateratzen ez dela. Emakumezkoek kopa ekarri zutenean ez zuten atera, hori ere gogora ekarriko dugu, baina tira, hitzjokoa egin duzue, akaso gabarra atera den bezalaxe, 40 urte eta gero, lehendakaritzatik Eusko Alderdi Jeltzalea mugiarazteko garaia ez ote den. Bai, hitzjokoa hor dago ez, idea itzulik denok oporretatik eta gaina gabarrarekin, gaina gatoz, berriro astelen honetan, aste santuaren eta Pasko astearen ondoren. Eta bai, eta gaina gogoratu genuen, hori baita ere emakumeek irabazi zutenen gabarratu zela atera. Eta hori ez diogu barkatuko atletikokoei eta espero dut hurrengoan behintzat atzako dutela atletikek emakumezkoen taldeak berri irabazten duen tarduan gabarra ateratzen duten baita ere, kasu horretan. Baina bai, itzuli gea eta bai, espero dugu 40 urteren ondoren baita ere EAJ beste leku batea eramango dugula. Gabarra atera eta EAJ atera, bilak atera. Aipatu gabe ez dugu utziko gainera, Gipuzkoako emakumeek erreginaren kopa ere bautela jokoan, eta hori laster izango da kaso ez da hainbeste antzeman mediatikoki, badakigu, gabarra bakarrik ez, oroar kaso gutxiago egiten zegula oraindik orain. Emakumezkoi alare ideia horri helduaz, Eusko Alderdi Jeltzaleari ez dakit aldaketa gareia baldin badatorkio, hori ere lortu ahal izateko mugimenduak beharko dira politikoak, hauteskunde kanpainako inkestak mailan ditugu, badirudi honezk edo hauteskundak egin direla dagoeneko. Eta behin eta berriz kezka nagusi bat, Elkarrekin Podemosek gako izan nahi du, baina nola ordezkaritza lortuko alduzue? Bai, ordezkaritza lortuko dugula, ziur gabe kontua da zenbatekoarekin eta zein donolako jokua egongo den gero legebiltzarrean benetan lortzen ditugun bozkak baliagarriak izateko, erabakigarriak izateko, baliagarriak hori seguro beti gaina. Baina adibidez Gipuzkoako Batzar Nagusitan ez da jetxi egin genuen gure ordezkaritza, oain gako gea gobernua gutxiengoan dagoelako. Orduan aritmetika hutsa da, baina gehiengoa lortu behar da legebiltzarrean. Eta gobernuak ere bai behar du gehiengo bat bere politikak aurrera eramateko legebiltzarrean eta Elkarrekin Podemos gako baldin bada baliagarriak eta erabakigarria baldin bagea orduan ondo joango da. Arriskua handiena da, nik uste berriz ere EAJak eta PSek gehiengoa lortzea. Hori da niri behintzat, kezka larriena sortzen didana inkestak ikusten ditudanean, EAJaren eta PSren beste gehiengo bat. Azken 4 urte hauetan 54 lege atera dituzte aurrea. Ez da gutxi, baina erabat konstituentea izan da legegintzaldia. Eta ez dute berez, akordioak lortu ditugu, baina ez gauza askotan bakarrik egon dira beraiek, piko pala, behaiek, 150 horrekin, eta aurrea. Zentzu horretan, galdetu nahi nizuke, akaso politikagintza egunerokoan jarraitzen ez duen hiritarrak galdetu dezake, zergatik Elkarrekin Podemos eta Sumar bereizita
esote da akaso batera aurkeztuta aukera gehiago, ordezkari bat baina gehiago lortzeko. Ziur bat baina gehiagok galdera hori izan dezakeela, zein da erantzuna? Erantzuna Madril da, hori da gure ondorizatu duguna Elkarrekin Podemosetik, hemen egon geha negoziatzen denbora guztian, nik uste miren gortxateki betare erantzun ditula hainbatetan galdera horri erantzun dio, eta nola jundien negoziazioak iragarri dugu behin eta berriro zein zantzen gure proposamenak, eta Sumarrek denak ukatu ditu, egia da bera Sumarrek ez zuela proposamenik egin, formalki, denak proposamen guztiak egiten genitun, eta beraiek ezezko ematen zuten, eta azkenekoa ja izan zen, beraiek erabaki zuten ja ez zutela proposamen gehiagorik entzun nahi, eta bananduta joango ginela, eta horrelaxe da. Baina bai, logika, Madrildik etorritako logika bada, saiatzen ari direlako Madrilen Podemos desagerrarazten, ez dute lortu, jende asko gea, azken batean ere bai, instituzioetatik kanpora jende asko gaude ere bai, eta hor dare, beren logika hori da, baina bai erabat okerra, ze bere izita juteak jutea txarra da. Esan genezake, Sumarren bozka, boto galera bat izan daitekeela, akaso abstentzia mugiarazi baino, Podemos hemenetako desgaste bat ekarri ezakela, ala ez duzu hori estenatoki hori ez dakagu oso argi ze gertatuko den erabat zalantzatik gaude. Ez dakigu ze gertatuko den. Ikuste dut inork ez dakila zehazki ze gertatuko den, ez da inkestek ere ez dakitu ze gertatuko den, ze Sumar berez oaindikan ez da, jendeak ere ez daki zer den zehazki oso gaztea da, beraiek ere bai esaten dute oso gaztea dierak, sortu berriak direla, eta sortzen ari direla, Elkarrekin Podemos 8 urte darama dagoeneko elkartekin, jendearekin, herrietan, hainbat gobernutan gaude baita ere Pasaian, Erreterian, Arrasaten, egon geha baita ere gobernuan Irunen, osatzen duzu, gakoak geha, hainbat lekutan, hainbat gobernutan, udaletan, Sumar ez dago inon, oantxe bertan Euskadin. Aurkezten da, baina ez dago beste inon. Gako izaten segitza beraz helburu nagusi. Hori da, gure helburua da. Galiziako estenatoki hori ez duzu horrek ikusten beraz, kanpo geratzearena. Ez, Galizien ere bai ez genekan ordezkaritzari. Hasi bargea hortikan, ez dugu abia puntua ezberdina dela. Sartzea. Udal eta foru hauteskunden emaitzak dira. Galdetu nahi nizun Madril aipatu duzula, kanpaina honetan Madrilgo ordezkari zenbaitzuk parte hartu dute, zegoen kasuan ere. Irene Monteroren hitzek zer esan eman dute, besteak beste, Arrasateko kooperatibak edota multinazionalak zorro berean sartuta. Ez ote du horrek kooperatibismoan edo bintzat kooperatibismo horretan haserre edo ez dakit, deserosotasunik eragin? Nik uste dut logikazuk esan duzu eta da Madriletik nola ikusten diren gauzak eta egia da hemengo realitatea bestelakoa dela eta bestelakoa izango litzateke hemengo bertako ordezkari batek hori esatea, baina Elkarrekin Podemosek beti defendatu du kooperatibismoa, Gipuzkoako kooperatibismoa, eta beti egon geha lanean beraiekin, eskuz esku, eta horrela jarraituko du. Irene Montero Madriletik etortzen denean, bera daka bere ikuspegia, agian ez du Euskadiko errealitatea behar beste ezagutzen, ez dut uste, eta agian gehiago galdetu beharko luke hurrengo baterako. Nik uste dut jakingo zula ekitaldiaren ondoren dena ez dela berdina eta dena ezin dela zoko berean sartu. Horro uste dugu, beraz, Irene Monterok esan dagoak kasu, zuzenketa moduko bat egiten diozue, zuzenketa horretan utziko dugu, rekorte estero, hori ere galdetuko zizueten, baten eta bestean geuk ere galdetu nahi genizuek ez, aipatu duzu, ez garela soilik ordezkari, ganberetako ordezkaritzak jende gehiago ere bazaretela, akaso rekorte estero horren barruan sartu genezake, baina sumindura bat edo beste eragin du, zenbaitzuk ikutu erreakzionarioa, edota sekta hitza ere, entzun dugu zenbait tokitan, baina bai halako ikutu ustez ezkerrekoa izan da ere, izan du, bere ibilbidea. Podemos ere hasieran sekta bat omen zen, ez dakit. Ez duzu bat egiten, beraz, kritika horrekin. Ez, eta rekorte zero bai da reakzionarioa dudarik gabe, bere oso argi dakalako, rekorte zero eta da oso
revoluzionarioa bere ideietan, eta ez gea alderdi bera, inondik inora, dudarik gabe, gu gure alderdia gea, gure koalizioa, eta rekortezerok harremana dakagulako, beste alderdi askorekin bezalaxe, bai esan zigun, ez zutela beren burua aurkeztuko, ez dutelako aurkezten, hauteskunde hauetan, ez da udaletan ere, aurkezten dira goragoko hauteskunde lehiatan, baina bai esan ziguten aukeratzekotan guri emango zigutela bozka, eta guk esatuen nahi boztu egin publiko, egin dezen genezakio publiko elkarrekin, eta beraiek pozik, eta hor arrezkero publiko egin dute beren babesa ematen digutela, argi dutelako murrizketen aurka eta privatizazioen aurka eta eskubide unibertsalen aurka, eskubide unibertsalen alde egingo duen alderdia gu garela eta miren gorrotxategi izango dela ordezkaririk onena, bereen ustez. Oso ondo. Ziklo aldaketa aipatzen genuen, atarikoan. Ziklo aldaketa hori, benetan egiazkoa izan daiteke, gertagarria da, edota Eusko Alderdi Jeltzaleak moldatuko du, era batera edo bestera, segitzeko gobernuan. Ziklo aldaketa esaten denean, eskatuko nioke, aurrez aurre izango banu, txandian esango nioke, zer esan nahi duen ziklo aldaketa horrekin, ez? Oso teorikoan geratzen da dena, eta esaten duzu zein da benetako aldaketa, zen ikusten dudanaren arabera, esan dudan bezala, PSE hor da jarraitzen du, PSEek esaten du ez duela EH Bildurekin gobernatuko, alderdi jeltzalea ez da desagertzen, ez da jetxi, bere ordezkaritzan, alderdi popularrak erabat betatuta daka EH Bildu, orduan, benetan, nun dago ziklo aldaketa. Bai uste dut, aldaketa badagoela gizartean. Gizartea erabat aldatzen ari da, mundua erabat aldatzen ari da, ekonomia mundu mailan ere bai eraldaketa bat eskatzen du, ekonomiak, mailako fiskalitateak ere bai ikaragarrizko eraldaketa eskatzen du Europa mailan, mundu mailan, eta bai, ziklo aldaketa batean gaude, baina ez dakit benetan ordezkaritza parlamentarioan ziklo aldaketa bat egongo denik. Gipuzkoan eman zen aldaketa hori erabatekoa eta EH Bildu igozen ikaragarri eta bira, EAJak eta PSEek, EH Bilduk eta guk bezain beste bozka dazka, enpate badao, baina ez da aldaketarik egon. Oraingoz behintzat EAJ jarraitzen du gobernuan, PSEek behin eta berriro egiten du autoenmienda bat, bere buruari, gauza bat kanpainan esan, eta gero kontrakoa aitundu EAJarekin, eta horretan dabiltza Gipuzkoan, eta EH Bildu momentuz ez du eztare horren aurkako, kontrako politika benetan indartsu bat martxan jarri batzar nagusitan. Orduan, Eusko Legebiltzarrean, EH Bilduren apustua baldin bada, ziklo aldaketa horren materializatzeko modua izango baldin bada EH Bildu, PSE baino erabakigarriagoa izatea EAJarekin gobernatzeko edo EAJarekin erabakiak hartzeko, EAJak erabakiko du, noraino jun nahi duen eta zer aldatu nahi duen, hori da EH Bilduk esaten duna azken batean. Eta guri hori behintzat oso larria iruditzen zaigu, Pradales, gero eta gehiago ezagutzen dugulako, eta ikusten dugu aurrekoa baino liberalagoa dela, orduan, karo. Horri buruz galdetu nahi dizut baita ere, baina aritmetika kontuak ari garela mailan jartzen. Ze aritmetika dauzka Podemosek, mundo de marragorriak, norekin da prest gobernatzeko edota ze gobernu babesteko prest da Podemos? Ezkerreko gobernu bat, oso argi dakagu, ezkerreko politikak egingo dituen gobernu batekin, eta hori ikusten da akordioetan, sinatzen den gobernu programan, eta hori helburuetan, legegintzaldiaren helburuetan. Eta behin eta berriz ikusi dugu, hitz egiten dugu, EAJarekin hitz egiten dugu, egunero, astero, eta negoziatzen ditugu gauza asko, eta ikusten da, bai arlo ekonomikoan, arlo sozialean, arlo fiskaltzan, EAJ eskuinekoa da, arlo guzti horietan. Eta beti ikusten dugu muga bat hor dagoela, eredu desberdinak, ezkerreko eredua, eskuineko eredua. Orduan, aritmetikoki nun egon daiteke aldea, gako izatea benetan ezkerreko gobernu bat egiteko eta PSEek ikustea, Gasteizendak dakaten ahuleziagatik, Arabako ahuleziagatik, eta baita ere Gipuzkoako Foru Aldundian dakaten ahuleziagatik, ze gutxegoan dauden,
agian EAJ-rekin dazken akordioak ez berri egitea. Eta hori izango ditzateke, momentuz nik uste... Eneko handu ikusten duzu tesitura horretan? Erabakitzeko tesituran ikusten dut, baina ikusten dut tesitura horretan baldin eta EH Bildu indartsu egongo dela argi dago, baina Elkarrekin Podemos baitare hor baldin badago eta jarraitzen baldin badu eta esaten baldin badu aizu bira ez EAJ-rekin ez errez. Orduan, zerrek esaneko luke urrengo urteetan negoziatu beharko dutela. Ze EAJ buru jartzen baldin badute negoziatu beharko dute denbora guztian. EH Bildurekin edo Alderdi Popularrarekin. Bakarrik. Eta karo, hori PSrentzat, zer egingo dute berriz ere fiskalitatea negoziatuko dute Alderdi Popularrarekin? Hori izango da beraien erantzuna? Ayusoren fiskalitatea hona ekartzea, EAJ pozik egongo da, Alderdi Jeltzalea eta Pradales egongo dira, gogotsu, Ayusori kopiatzea, lerroz lerro. Pradales eta Ayuso saldi berean sartu dituzun honetan, Urkullu eta Pradalesen artean batzuek zioten kopiak direla. Akaso eskuinerago joan ez ote da Pradales, behintzat azken egunotan diskursoa gehiago afinatu du. Bai. Ikusten da motorrak berote dituela, nola ikusten duzu? Bai. Animatu indela eta hasi dela benetan mozorroak kendu eta bere benetako ideologia mahai gainean jartzen eta adierazten. Eta askoz ere eskuinagorago doa, askoz ere liberalagoa da. Urkullu bazen liberala, badakigu, eta hor bazkagu akordioak nola sinatu dituen behin eta berriz Alderdi Popularrarekin arlo ekonomikoan, PSrekin eta PPrekin. Baina Pradales, arguntzago doa, haigean entzuten, gutxi gora bera, Pradalesek planteatzen duna da, gutxi gora osasungintzan kopago bat ezartzea. Ze beraren planteamendua da, denok ordaindu behar dugu denok berdin osakidetza, hori zer da kontrakoa. Kopagoa ezartzea betare osakitetzan, baina, karo, hezkuntzan ere bai, eskubide guztietan ez, bakoitzak ordaintzen duen arabera aukitzea aukera gehiago edo gutxiago. Hori liberala da, eskuinekoa dara bat, eta Pradales hori hasi da esaten. Beraz, esan genezake Ayusoren eredua, Euskal Herrira edo behintzat Araba, Bizkaia eta Gipuzkoara gerturatzeko arriskua hon badagoela, Pradales hautagai, Urdaibai aipatu du, Supersur bezalako azpiegituren ardura ere izan da bere eskuartean. Denbora gainera etorri zego miren, baina galdetu nahi nizuke, segia da, aipatu duzu, osakidetza, hezkuntza, etxebizitza, badira ardatzak kanpaina honetan. Elkarrekin Podemosen ez dakite, eskaintza nagusiak edo eta mezu nagusia sektore publikoari dagokionean, zein da? Zer pentsatu behar du oskatzaileak Elkarrekin Podemosi begira jarrita? Elkarrekin Podemosek egingo duna da sektore publikoa egonkortu eta privatizazioak eta besteren dutako zerbitzuak berreskuratu eskubidei buruz ari garelako, hori da. Orduan, eskubideak ezin dira bermatu batzean enpresa baldin badago, bere irabaziak lortu nahian. Hori alde batetik, zerbitzu publikoak publikotik kudeatu. Gero, arlo osasungintzan logikoa denez gero indartu, plantillak lehenengo arreta indartu eta baita ere kartera handitzea, beti besan dugu, osasun mentala, oftalmologia, dentista, zuten ere osasunarekin egunero dazkagun beharroiei erantzutea. Etxe bizitzan estatuko legea eta baita ere euskal legea muturreraino bete eta aplikatu, piso turistikoak momentuz debekatu, ez dakagoen beste etxe bizitza, eta lehentasuna da etxe bizitza bizitzeko baliagarriak izatea, eta etxe bizitza parke publikoa egitea, baina alokairuan, ez salmenta maizik eta alokairuan. Horrela bakarrik onartuko dugulako gazteak emantzipatzea. Eta, hezkuntzan esan dugu, hezkuntzan legea aldatuko dugula, onartu dena, ze hezkuntza publikoa, hezkuntza zentro publikoak izan behar dutelako ardatz, eta hori ziurtatu behar da, eta egungo legeak dena berdin tratatzen dulako, eta horrela ezin diogulako segregazioari benetan aurre egin, eta segregazio arazo ikaragarria dakago Euskadin, eta horri heldu behar zaio. Eta gutxi gora bera, horiek dira publikoa indartu eta ekologikoa baitare, baina ez pintatu berdez baizik, eta benetako apustu ekologikoa egin.
Bukatze aldera, zentzu horretan eragin zuzena daukate transferentziek, eta duela, gabarra aipatu dugu, atarikoan, 40 urte, honezkero badauzka baita ere Gernikako estatutuak, berritzeko garaia ere ez ote du, naiz eta transferentzia asko oraindik ere pendiente izan. Entzun dizuegu, transferentzien negoziaketa hauetan, ordezkari edo eta sigla politikoek dutela protagonismoa, ez ordea instituzioek eta euskal instituzioek izan beharko luketela zentzu horretan aginte makila, nola ikusten duzu hauzia? Bai, hori ikaragarri kritikagarria da eta gainera kontuan hartu dugu estatutua lege organiko badela eta Madrilek berez bete beharko lukela. Eta betetzea eskatu beharko luke Eusko Jaurlaritzak eta foru gobernuek. Eta ez alderdi batek aurrekontuen negoziazioan Madrilen bata edo bestea, hau da merkadeo hutsa. Hau gure eskubidea dira, gure autonomia estatutua, gure lege organikoa, eta hori bete egin behar da, baina egia da 40 urte baino gehiago pasatu direla dagoeneko, eta mundua aldatu da, Euskadi aldatu da, maila ikaragarri askotan, demografikoki, teknologikoki, ekonomikoki, dena aldatu da, orduan egia da, estatutua berritu behar dela, berritu behar dugu, eta hartarako autogobernu ponentzia ireki egin behar da, bai ala bai, egungo errealitatera, egokitzen zaion lege organiko bat eukitzeko, autonomia estatutu berri bat eukitzeko. Horrek ere eragin zuzena izango duelako lege guztietan, baita hizkuntza eskubideetan, eta auzi garrantzitsuetan. Demora agortu zaigu, ez zaitut agurtu nahi, miren, galdera bihurri bat badut, ostegun honetan Gabarraren auzi guzti honekin segia da, Euskal talde batek Espainiako estatu buruari kopa irabazi eta Euskal Herrira ekartzea badela, emozionalki bada ariketa bat. Ez ote du Euzko Alderdi Jeltzaleak baliatuko Gabarraren ikuskizuna, bai Bilboko udalaren harrera, Bizkaiko Foru Aldundia, legezkoa bai, baina ez ote da izango pixka bat hauteskunde kanpainan moralki erabat baliatutako zerbait, nola ikusten duzu? Noski baietz hori egiten da une oro. Gobernatzen dunak erabiltzen ditu bere eskura dauden baliabide guztiak bere irudia plazaratzeko, eta alderdi jeltzaleak egingo du. Baina gero kuriosoa da, ze gero entzuten dugu Pradales gora Euskadi askatuta, eta esaten duzu askatuta, baina gero Espainiako erregearen kopa. Eta esaten duzu, kontraesana ikaragarria da. Atletiken garaipenak beraz, Eusko Alderdi Jeltzaleari mesede egingo dio? Ez dio kalte egingo. Mesede ez dut uste jendeak lotuko dunik. Ez dut uste. Gabarraren etorrera ikusteko asmorik baduzu? Gabarraren eta... Bueno, ikusteko ez da. Ikusiko dugu. Ederki, Gipuzkoako neskei edo nola ere animoak eman beharko dizkigu, ezta? Datorren norgehiagok aurretan eta kaso beste kopa bat ere helduko zaigu, beti ere monarkiari aurre egitea, ez? Neskena, mesedez, bai, iristen zaigun. Azken hitzak, kanpaina, martxa betean, ze nola horrek uste dituzu datozen egunak, pentsatzen du personalki ere izango duzuela lan desente, baina ze emozionalki nola ikusten duzu? Girotxo hau nola izango dugu datozen egunotakoa? Orain hasi dela berriro berotzen eta korrika eta presaka berotuko dela ikaragarri. Nik uste dut urrengo 10 egunetan kiskaltzeraino iritsiko gehala, datorren astean egongo denak murgilduta ikaragarri hauteskundeetan. Bai, jendeak uste dut ez, baina nik uste dut baiet, sentsazio hori dakat. Maiatzaren 22 horretan ere izango dugu berri gehiago hori, hauteskundeak 21ean egin bai, baina ondorenak ere zer esan handi emango duelako, ustez behintzat, aldaketa horiek behintzat baldin badatoz, Elkarrekin Podemos ere, esan duzun bezalaxe, zegoen erronka gako izatea izango dela. Miren Etxebeste, Elkarrekin Podemos, mila esker, gaur, kolpez kolpen izatea. Zuei, eskerrik asko. Eta alaxe, maiatzaren 22 atzeratu ditut kontuak, baina ez apirilaren 21 izango da, igandea noski, bezetara joateko eguna lehen bazen behintzat, Maider Galarde gaur oso estu izango gara analiziaren tarte honetan, baina ez dizut segundu bat berare kendu nahi, Gabarra tartean hauteskunde kanpaina, Kartujako kontuak,
Nola aterrizatuko dugu? Aste hau ederra atorkigu, alor politikoan eta futbola ez da kanpo geratuko. Gabon, bai, futbolak eukiko du zer esana aste hontan, eta da, lehenbiziko aste potoloenetakoan, non debateak egongo dian telebista publikoan, irratietan, eta jada ikusi dezakegu nola hautagaiak aidian aterrizatzen beraien mezua, ez? Aurre kanpaina oso luzea eduki dugu, gero da eduki dugula fase bat ezagutzeko nor ziren hautagai horiek berri batzu genetulako tartean, eta orain ja aidia eskaera zehatzekin eta programak ere zitziligatuta daude sare sozialetan, eta badirudi hori aidiala erakutsi nahien edo adierazten zeinean eredu desberdinen kontua edo talka hori asko ari dira azpimarratzen, PSE izan ezik esaten duna hain zuzen ere PSE bozkatzea, eta gainera iruditzen zait oso lelo ona eta kanpaina bideo hortatik egitea, baten batek esan dezake mediokrea dela, baina bestetik oso inteligentea iruditzen zait, eta beraien leloak esaten duen bezala, PSOE bozkatzea da benetan erabakitzea, ez? Eta PSOEk edukiko du giltza, naiz eta asteburuetan ematen dituzten mezu zorrotzenak, eta Anduezak Pedro Sánchezen aurrean bertan esan zuen EH Bildurekin ez zuela akordiorik egingo. Ez dakit, nik uste hori gertatu izateko EH Bilduk azken inkestetan ematen duna baino indartsuago edo indartsu egon behar dula, benetan ez bakarrik gakoa, ez da bakarrik PNV-ri irabaztea, eta bai hori oso garrantzitsua izango da. Hauek lasterketa luzea hitz egiten dute, eta lehen indarra izatea naiz eta gero ez gobernatu uste horri posizio oso honean uzten zaitula. Baina horretaz gain ez baldin badute lortzen legebiltzarrean alderdi sozialistak eta jeltzaleek gehiengo absoluturik, hor bai Anduezak erabakitzeko aukera gehiago, eta ezakite askatasun gehiago ere izango duen. Atletiken fenomenoak zenolako eragina izango du kanpaina honetan, eta bereziki Eusko Alderdi Jeltzalearen mesedetarako kontua izango dela, aipatu dute hainbatek, baina oro har lehendakari gai guztiek izan dute hizketa gai, zorion mezuak eta aurretik ere animoak eta atletikekin bat egite hori, nola ikusten duzu labur baldin bada ere, Maider? Bida, klasean neola oin dela urte pila bat Mario Zubiagak Mourinho Real Madrileko entrenatzailea zanen zenbateko eragina eukizun, Kataluniako independentismoan zenbateko eragina eukizun aipatzen zuen. Eta aipatzen zuen futbolak politika iten dula eta politika eragiten dula. Eta hori ikusi genuen iaz, EH Bilduk Sevillan ere jarri zuenean hauteskundeetarako kasu hortan Osasunak jokatu zuen finala, bazegon Reala Championsera sartze balmazan edo sailkatze balmazan EH Bildurin mesede egingo ote zion, futbolak eragina du eta oraingoan ere eragina du, eta ikusi besterik ez dago, Pello Otxandiano ustez ez Arabako zerrendetan lehenengo dijoana, naiz eta bera Bizkaitarra izan, badoa Donostiko mitin batera eta ateratzen diote bideo bat atletikeko bufandarekin, ez? Horrela, Zurine Rodríguezek esan dezun, gorpuztezura nolabait hiru lurraldeen kohesioa eta atletiki referentzia egin, atletikek, historia handia eta lurrarekin harreman handia duen, edo mistikoki edo mitikoki lurrarekin harreman handia duen taldera. Eta ikusi da EAJak ere hor nola jokatu dituen. Denek, baina hor EAJak badu, Miren Etxebestek esaten zuen bezala, posizio bat, gobernuan egotearen posizioa, lehendakaria ara jutearena, harrera egitea udaletxean ostegunean eta barreka bat. Errespetu instituzionala aldarrikatzera ere joan zen Urkullu, baina hori akaso datorren egunerako utziko dugu, Maider, gaur denbora agortu zegulako, hauteskunde kanpainako elkarrizketa hori tartere egin behar digulako. Emakumezkoen Gipuzkoaren finala segitzeko asmorik baduzu? Bai, eta berez asmoa juteko, lo que pasa que oraindik ez digute esan nondan, así que... Horixe, gaurko kolpez-kolpeko aldarrikapena nola den posible oraindik ere ez jakitea, emakumezkoen finala noiz jokatuko den, Euskaldun eta Katalanak izango direla gainera aurrez aurre. Tira, besterik ez, Maider, eskerrik asko, gabon pasan, laizter arte.
Eta gainontzean zuei ere agur esango dizuegu gaur arrapalada batean bagoazelako, baina kultura aipamena egin gabe ez gara joango, talde zarauztarra gaur bukaeran albiste, anestesia talde itzuli egin delako holtzara, eta eragozpen eta hainbat konturen ostean berriz ere Lapurdin estreinua eta azken heriotza bira martxan dute honezkero, eta talde buruak Mikel Anestesiak berak esan duen bezalaxe, Lapurdiko holtza gainean biarritzen atabalen, anestesia ez da sekula iruko, gu ere ez, aste honetan eta gaur behintzat ez, bihar ere bueltan izango gaituzuelako. Gabon pasa, mila esker.